Unibertsitatean ikasi duzunarekin bat datorren enplegu bat lortzea edo negozio bat abiaraztea labirinto batetik ateratzea bezain zaila dela pentsa dezakete askok. Horregatik, lana lortzeko aukerak areagotzeko eta zeure enpresa sortzen laguntzeko, programa bat diseinatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Gradu bat egiten ari bazara, unibertsitateak gaitasunei buruzko 360 graduko test bat egiteko aukera ematen dizu zure indarguneak eta hobetu beharrekoak zein diren detektatzeko. Gero, lan merkatuan gehien eskatzen diren gaitasunak hobetzeko prestakuntza programa bat hauta dezakezu. Trebatzen jarraitu nahi duzu? Master bat egin bitartean, aukera duzu zeharkako gaitasun profesionaletako titulu bereki bat egiteko. Gainera, lan orientaziorako programaren bidez, unibertsitateak aholku pertsonalizatuak emango dizkizu zeure proiektu profesionala definitzen laguntzeko, baita lan bilaketari arrakasta zekiteko ere. Urtero, enplegurako topaketan, talentu bila ari diren enpresa eta erakundeekin jarriko zaitugu harremanetan. Eta, eskarmentu handiko profesionalekin esperientziak eta ikuspuntuak partekatu nahi badituzu, mentoretza seniorraren programan har dezakezu parte. Bertan, aholkuak emango dizkizugu zeure indargune pertsonal eta profesionalak zein diren jakiten laguntzeko. Baina zure helburua, ideia bat negozio bihurtzea bada, unibertsitateak hainbat ekintza bultzatzen ditu horri buruzko prestakuntza emateko eta enpresa proiektuak babesteko. Programa honi esker, labirintotik ateratzeko bidea aurkitzea oso erraza dela ikusiko duzu. Probatu nahi? Hemen duzu etorkizuna!